Argiaren podcastak. Egonarria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egonarria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Gaur ez zaituztet behar bezala agurtuko saioare egiteko gogoz naholako izan, mundu makurrau, mundu eramangarriagoa edo gozagarriagoa izateko gizakiak sortu duen inventurik honenetako batez itzin behar dugulako, nire debilitateetako bat, bideojokoak. Bai, ni hortaz konturatu nintzen, ze ez, aurreko podcast batzuetan bideojokoren bat aipatuz gero ikusten nola arpegia, ez? Bigiak dirdir. Bai, pizte zitzaizun eta imaginatu zaitu hori oso gamerra zarela. Bai. Zerakazu etxean gela bat, gamer aulki batekin, LED argiekin, Badakizue... txetos pakete utxez beteta. Umeak dazkagunok, orain pantallismoaren indarran apaldu behar denez, alde hori aznar katalanez bezala, eskutuan edo intimitaterako uste dugun zerbait da. Oso ondo. Ordan bideojoko eta zitzein behar dugunez. Bai, bideojoko jakin batzuetaz hitz egingo dugu. Neko gorria aterako zaigu podcast hau. Bueno. Esan genuen, neguko kolorea gorria zela, erabaki genuen eta... Bihotzaren kolorea. Bai, baina bueno, azteko agian, ez, historia labur bat egingo dugu, ez? Eta bideojokoen historia noiz hasten den, ez dakit, data bat jarri ez, behar izan ezkero, 1950ko hamarkada jarriko genuke, azkenean bideojokoen garapenaren hastapena gerra hotzarekin lotuta daudelako. Potentzia nagusiek gerra hotzean ordenagailu programagarriak garatzen hasi ziren, helburu militarrekin, jakina. Baina teknologiak aurrera inala, jokoak sortzea ere albidetu zuen, baina hasieran ez ziren helburu komertzialarekin egin, ez? Teknologia garatzen jarraitzeko aitzakia ziren. Eta hori ez, eremu akademikora edo esperimentalera mugatu ziren, eta ze joko ziren, oso oinarrizkoak, xakea, tenisa eta lakoak, baita gerra jokoak ere, ordenagailuek berehala ikasi zuten tiroak botatzen. Bueno, baina kasuntan bat eta zeroz osatutako tiroaz. Bai. Bueno, hortan ere gerra egon behar. Berdin da zertaz iten dugun, baina oinarrian beti gerra egon behar. Bai, hori da. Salto egingo dugu, 1970ko hamarkadara, bideojokoaren industria orduan hasi zelako, ez? Azkenean, erabiltzaileengana orduan iritsi zelako lehen bideojokoa, Pong izena zuen, 1972an iritsi zen, Alan Alcorn ingenieria garatu zuen, ping-pong joko simple bazen, arkade makina publikoetan jokatu zitekeena, ez dakit ikusi dezuen, azkenean zen pixel bat, ez? Ikusi bakarrik. Eta jokatu? Eztea. Baina igual bersio garatuagoak edo berriagoak, ez? Ez. Ez pixel bat erdian mugitzen eta 4-5 pixeleko marratxoa. Marra bat eskerrean, marra bat eskuinan, eta pelotarena egiten duten pixel multzo arraro bat. Hori da. Eta gerra hotza aipatzen hasi gera, eta urte horietan, batez ere hamarkada amaieran, gerra hotza etzen izango, ez? Gerra hotz politiko bat, baizik eta Estatu Batuen eta Japoniaren artean. Bai. Eta gudua 1978an irabazi zuen Japoniak Space Invaders jokoarekin. Hor bai. Hor esan dezakete biziatu naizela hortan. Taito, enpresak atera zuen, eta Toshihiro Nishikado izan zen diseinatu zuen ingeniaria. Eta izan zela nik lehenengo
osea, ni jokatu nuen lehenengo jokoa. Oso litekena, Bai, oso mitikoa. Oso txikitan, zegoazen naiz, nintzela oso ondo iristen botoiak ematera. Eta... Zerutik, marmoka edo arkakuso itxurako alienei tiro. Mantxo alde batetik bestera mugitzen ziranak, gero eta azkarrago. Bai. Eta orduan, 1998 izan zen hori, eta hor hasten da bideojokoen urrezko aroa, ez? Eta 83 arte iraun Hor dator mandanga ona, ja. Pac-Man, ez? Egoaldean komekokos. Bai. Bezala zautzen dena, Donkey Kong. Bai, hori gaur arte. Nik Donkey Kong izan nuen, guk makinita izen genion. Makinita, bai. Eta batzuzian pantalla bakarrekoak eta beste batzuk bi pantallakoak. Aurre Game Boy garaiak, ez? Bai, ni bi pantallakoan neukan. Hola irekitzen zienak, bai. Eta Donkey Kong zan. Bai. Aroa amaitu zen PC-en eta kontsolen garapenarekin, ez? Azkenean, arkade makinen garrantzia gutxitu joan zen, ez? Arkade makinak, arkaditza frantzesetik dator, ez? Azkenean da, arkupea orduan da, ez? Arkupetan edo atarietan egote ziren establezimentu horietan zeuden makinak. Beira. Bai. Eta orduan, baina arkade terminoa aldatu egin zen, ez? Arkade genero bat bihurtu zen. Bai. Eta azkenean, arkade deitzen diegu gaur egun joko klasikoei, ez? Aipatu ditugunez gain, Tetris edo Super Mario Bros. Aritu zera Super Mario Brosen? Oendik ere, bai. Bai, Baina ja belonaldi berriekin. Ni bakarrik izan nuen garai bat Mario Kart. Mario Kart, bai, hori horren garapenan guapoa. Bai, hori ondo do. Nikola, ez dakit nola heldu zen ere eskutara Game Boy zar bat, eta... Game Boy bat zegoen ja Mario Kart? Nik uste, bai, ez? Bai, ez duen perrixiago zela, baina, bueno, bai. Horren bueltan. Bai. Bueno, hauekin bakarrik ja osatu... Nik beti aukeratzen nuen Peach. Peach? Bueno, bai. Bai, emakume normatibo aspergarri euneko 80 bezala. Sentitzen dut. Bueno, joko hauekin egia zen podcast oso bate... Bai. Bueno, podcast saio bat ez, podcast benetan luze irango zuena esatuko nezake bakarrik herrikulturen eragin dutena ari erreparatuta. Hori da, bai. Mario, Tetris eta Pac-Man da badenak. Bai, Tetrisa aipatuko aurrera ingo dugu gure historia honetan, eta 1990ko hamarkadan nagusiki zer gertatu zen bideojokoen munduan? Hiru dimentsio gero eta, geroz eta garbiagoak lortu ziren, oso planoak ziren ordu arteko jokoak, oso pixelatuak, eta simulatzaile geroz eta errealistagoak ere bai, eta 90ean sortzen hasi zena zen mundu virtualak. Ezagunena Sims izango litzateke, ez? Bai, oso. Hori bai izan zela arrakala lehen eta orainaren arteko, pausu bat aurrera eman zuena, zeia zen jolastea bakarrik, baizik eta zu izan zintezken, ez da hortaz ere ditzen genezake, zerbaiten antzekoa kontrolatzea, bizitza kontrolatzearen inguruko ariketa kuriosoa. Bai, nik oso tarte laburre, baino intensoan jokatu nuen, joko hortara lagun bat neukan oso engantzatu zegona, eta egia esan uste lenguan komentatzen izula, iruditzait oso joku arriskutsua. Batetik, zuk avatar bat sortzen duzu, ez? Azkenean mundu virtualak hori daka, avatar bat sortzen duzu, izan daiteke edo zimautakoa, baina izan daiteke zure antza daukana. Ba, perfectamentian. Normalean, argalagoa, ederragoa, gazteagoa. Eta egiten duzu. Eta gero, nik nola, hori, oso, ez, jokontan murgildu nintzen nola bapatean, ez, aditu baten eskutatik, jakinuen trikimailu oso ezaguna, zela moderlode idaztea. Moderlode komandoa idazten bat zenuen, aberastu egite zinen. Diru kontua... Aza gehiago behar.
noski. Bai, imaginatu horrek ze frustrazio sortzen duen gero, bizitza errealera bueltatzen zenean. Eta lan egin behar dezunean, ez? Bizibidea lortzeko. Horrengo pausoia da, pues, akabatzea, ez? Eske hori da. Akabatzeko erak. Hori da, osea, Simsek azkenean ekarri ziguna zen, zure sima, ez? Zuke sortutako kreatura hori, hiltzeko, modu oso sofistikatu, krudelak, eta ez? Bizitza kontrolatzea baldin bada, bizitzatik eriotzera ez dago saltorik. Zirkulo beraren parte denez, horretan ere jolasten alda. Bai, eta zurekin ere lenguan hortaz izan nunez, gero begiratu nuen, aber zenba modu dauden Simsak hiltzeko. Badira. Bai, oikoenak, gozez, ez, hiltzea, suteak, oso praktikoa dira, elektrodutatuta ere hiltzakezu. Gero ikusi nuen ere, parrez. Parrez, apena, hasta hola. Parrez, aserrez, amorruz ere, eta susto batekin ere bai. Gero, ekspansio berezioa baldin bazen eukan, OEP plegable batekin aplastatu zenezake. Tipo sandwich. Baina nik uste, eta biralena egintzena eta krudelenetakoa, garbinetakoa ere da, claro, zuk moderlo idazten dezu, nezun guztia erosi dezakezu, orduan piztina bat, ez? Igeri leku bat jartzen diozu, zure simari. Eta, sima, sartzen da uretan, hasten da igerian, pozik, eta orduan eskilarak entzen diozu. Eta eskilarak endu ezkero, ez daki ateratzen. Hendik ez egon behar beste. Eta larritzen hasten da, eta azkenean ito egiten da. Ze polita, Bai, Jaingoiko... Nik aurrikusi nuen, eta nire aurrikuspenak ez dira bete zorionez, baina benetan, belanaldi bat etorriko zela, hori, serieko hiltzaile psikopatez betea... Ez da. Ez. Beste tiro, bideojokutan ematen ditugun tiroak errepikatuko bagenitun, ez ginetek ez da bideoken bene hongo. Gauza desan, berda, Simsetan simak hilitzakezu, aurrak ere bai zailagoa da, baina maskotak ez. Hori gustatzen zait. Ez, maskotak hori ez, gaizki tratatzen edo hiltzen saiatzen bat imazera, janari ez ematen eta gizate zerbitzuak etortzen zaizkizu. Eta eramaten dute. Zentzuzkoa du, jolastu zure espezie, ez? Bai. Zure animali mota berekoekin eta besteak utzipakian. Hori da. Pixelak izan da. Bere morala, bere etika. Bai. Gustatu gara Simsekin, baina pixka bat hortik jarraitu behar dugu mundu virtual alorrean. Ze hortik aurrera, 2000 urtetik aurrera, teknologiak gero eta aurreratuagoak albidetu du mundu virtual errealistagoak sortzen joatea, eta azkenean bideojoko kontzeptua gainditu egin da, hau da, bideoaz eta jokoa zaratago daudelako, ez? Eta horren adibidea izan bizateke metabersoa, ez? Azkenean, ja ez da bideoa bakarrik, ja ez da ikustea bakarrik, entzutea, pongek berak ja bazeuzkan soinu efektuak, eta beti oso lauta junda. Baina orain ja, ez, jokatu ezakezu, lau dimensiotan, praktikamente, ez? Betaurreko batzu jarrita, sentsoreak, uiak ere ekarrizu mugimendua detektatzea, eta hori dena. Eta azkenean jokoa zaratago doa bizitzarekin, benetako bizitzarekin, ez, nasten delako. Edo ideia hori bintzat, saldu nahi izan zigun indela 2 urte Mark Zuckerbergek, ez? Bai, ondo saldu ere? Bai, meta jarri zion, ez? Izena, bere Facebook zen enpresari. Diru meta. Bai, eta... Baina egia da, pixka bat itzali dela... Bai, aspaldi zaio behar bezala entzuten. Noiz baiten ateraka berriz, hori etorri ingo da, ziur. Bai, baina metabertsoaren kontzeptua ez zuen berak asmatu. Lehenago, adibidez, Second Life. Hori izaguna da. Jabo hotelek ere bazeukan... Hori zen beste, baina... Bai. Second Life markatu zuen. Torrela saltzen zuten lehenengoa bezala, beti da lehenengoa, ez, merkatuan. Bai, baina aipatutako, hori baino lehenago ere, aipatu dugun, ez, Sims, zegoen ere, ez, pixka bat. Baina hori baino, asko ze lehenago, Pong bera baino lehenago, 12 urte lehenago, zehazki 1960an, sortu zen metabertso moduko bat edo. Eta gaina 1960ko lehen egunean, eta Sobietar Batasunean. Horregatik esan dugu, neko gorria gatuko zegula, bai. Nik metabertsoa, hernanikoa edo ereñotzukoa izango zalakoan. Bai. Eta ara, tobaritz. Bai. Belar meta, ez? Eta bertsoa. Eta bertsoa, no, bestela.
Kontua da, Kieven, zegoen orduan zibernetika institutua, eta urteberriko festan, bertako ikerlariei, ditxantxetan, herrialde virtual bat asmatzea buratu zitzaien. Zibertonia izena jarriko zioten, eta bueno, beti ere, serio izan gabe ez, beti humorez, eta hamarkada osoan ideia hori garatzen joango ziren, hori ez, zibernetika institutuko kideak, institutuko burua, zuzendaria, Viktor Glushkov zen, 1923an jaio eta 1982an hiltzen Glushkov, oso personaje importantea izan zen, zibernetikaren aitzindarintzat jotzen dalako, eta ekarpenak egin zituen, besteak beste, automaten teorian, algoritmoen algebran, adimen artifizialean, gaur egun hain zehan dagoen hortan, ekonomiaren kudeak eta automatizatuan ere, eta baina, hirurogeiko hamarkadan bere lantaldearen egiteko nagusia zen, beste zientzialari militar batek, Anatoli Kitofek, aurreko hamarkadan proposatutakoa garatzea. Eta zen, handik aurrera, ordenagailu militarrak konektatzen zituen sarea zabaltzea eta gizarte zibilaren eskura jartzea. Hori zer da, beste modu batera esaran da, internet. Welcome to the internet. Have a look around. Anything that brain of yours can think of can be found. We've got mountains of content, some better, some worse. If none of it's of interest to you, you'd be the first. Welcome to the internet. Come and take a seat. Would you like to see the news or any famous women's feet? There's no need to panic. This isn't a test. Just nod or shake your head and Bueno, saiatu egin ziren gure laguntxo gorriak, baina hoi legez, azken hamarkadetan janki hostia horiek aurre hartu zieten ba? Bai, badakigu, abek irabazizutela, ez, lehiaura, baina Sobietarren arazoa etzen izan teknologikoa. Kideko zientzialari hauek gai ziren bide horretan aurrera egiteko, estatu bat barrak bezala, baina oztopoa Moskun zegoen. Politikoa zen, eta sobietar agintariei azkenian aurriskutsua irutu zen, da beldurra emate ziren, ez, hori ez, sare hori esponentzialki aztea, eta ikusi dugu gara hazi dela. Eta herritarren zerbitzura jartzea, eta horrek suposatzezun guztiarekin. Orduan, zientzialari horiek oso frustratua zeuden, imaginatu, badakazu hori garatzeko kapazitatea, baina goitik ari zaizkizu, ez, hori, muga jartzen, bai. Eta orduan, iesbide bezala, epatu dugun zibertonia hori asmatu zuten. Berez, 72an fundatu zuten ofizialki, herrialdea, eta joan ziren pixkanaka elementuak eranzten. Kalo, denean analogikoa zen, Hau da, kontzeptua bai zen oso berritzailea, baina tresnarik ezean, dena paperean jaso, eta bai, gobernu bat bazeukaten, zibertoniako robot kontseilua, eta konstituzio bat ere idatzi zuten, egunkaria, moneta propioa, pasaporteak sortu zituzten, eta maskota bat ere bai, saxofoia jotzen zuen robot bat zen, ze zibertoniarrak jazz musika zaleak ziren. Bai. Eta ezkontza ziurtagiriren bat ere sinatu zuten. Denbora libre handia zekaten Claro, Moskuk ez, zen lanean, Osala. Bai, eta orduan, ez? Ezkontza ziurtagiriarekin nik uste metabertsoa asmatzeaz gain, igual Tinder ere asmatu zuten. Bai. Zientzia jardunariak eta simposioak ere antolatu zituzten, etzen dena Tinder kontua. Eta, festak ere bai, tarteka. Bueno, informatikarien festak mundu son ezagunak espasegatik. Baina, esan behar da, populazioa zibertoniako oso gaztea, zala, zibernetika institutuko batez besteko, ikerlarien batez besteko adina, 25 urtekoa zen, eta hori hasi zirenean, ja 35 bat zituzten edo, orduan hori, 1970erako, bertan bera geratu zen, gerora internet izango zenaren proiektua, eta zibertoniare itzali egin zen. Ez? Eta irakurri duanez, deitzen omen zioten, lau dimintziotako herrialdea. Bai. Zibertoniari. Energia, irriak, ametsak eta fantasiana. Bai. Bueno.
Horgeatu da historiarako, ze hori ja berreskuratzerik ez do, ez? Horrengo dira paperoiek, digitalki hori berregitea... Borxe, ba. Saiatu naiz bilatzen tala, eta ez dute... Nik logoa topatu nuen. Neko itxusia da, esan beharra dago. Gara hartan Photoshopare, ez hon. Bai. Eta Paint, ere ez. Bueno, Sobietar Batasunetik ez gira mugituko, denboran aurrera ingo dugu, eta orain jarriko dizuet musika pieza bat, aber zer iradokitzen dizuen. Ezagutu duzu? Ezagutu bakarrik ez. Soviet Batasunaren ereserki ofizial gaindi ezina eta vodka aparte, segurazki Rusiarrek gizateriari oparitu dioten gauzari konetakoa. Musika bera, oso ondo da honentzen dugunez, baina batez ere jokua, edo jolasa, hobeto esan da. Tetrisa. Bai, gaina musika badu gola, ez, kutsu Rusiarra, eta ez dakiko galatuko zeaten, baina hasierako karatula edo irudia Kremlina zen, ez? Edo... Bai. Gero hori ere, eraldatzen joan zan. Bai. Mendebaldera hurbildo ala. Baina ziren oso sovietarra. Bai, Sobietar Batasunaren inoiz sortutako jokorik arrakastatxuena izan zen. Zerantzari gabe, arrakasta horren emaitzak Sobietar Batasunean geratu ez ziren arren. Alexei Pazitnov ingenieriak aratu zuen, Moskuko Zientzia Akademian, eta tetromino pizetan oinarrituta. Hasieran, pentaminoak erabili nahi zituzten, hau da, tetrominoak dira, lau karratuz osatutako piezak, kombinazio guztiak, kasuntan 7 dira. Hasieran 5ekin saiatu zen egiten, baina kombinazioak gehiegi ziren, eta azkenean komplikatu egia izan zen. Eta berez, elektronika 60 izeneko gailu bat zeukan, oso oinarrizkoa. Adibidez, gaur egungo edozein mugikorrek ordenagailu horrek baino 4 milioi aldiz kapazitatea handiagoa dauka. Eta kondairak edo esaten duenez, arratsalde bakarrean lortu zuen jokoa sortzea, programatzea. Programazioa berez, etzelako bat ere komplikatua, oso erreza zuelako. Zailena zen kontzeptua pentsatzea, ez? Eta arlo guztietan bezala nik uste dut hor dago lagakoa, mundu mailan arrakasta lortu duten ekimen eta asmakizun guztietan bezalaxe, Tetrisena ere oso ziaro simplea da. Goitik bera datozen zati geometrikoak erortzen, eta zuk ordenatu behar dituzu lerroak osatzeko, eta lerroie desagertzen dira, saiestu alizateko, zati horiek pilatu ala, goraino ez eltzia. Eta eriotza. Alegia, behin jolastuta, handik 2 partida, eta ez dutuzun nola, ez da hau lehenago asmatu, nola zait niri okurritu. Oso simplea, baina arrakasta, itzela, izan zana. Baina merkaturatzeko behar duzu, plataforma hon bat, kampaina bat, ez? Eta esan beharra dago, esan dugu, inoizko bideojokorik arrakastu etxeunetakoa izan da, ez bakarrik Sobietar Batasunekoa, bezik eta mundu osoko arrakastunetxekoa. Sortzaileak luzaroan ez zuen sosik ikusi, sistema sozialista batean bizizelako. Eta denena denez, ez? Sobietar Batasunak Elorg enpresa sortu zuen, gobernuak, jokoaren lizentziak kudeatzeko. Eta kanpainari jarri zioten leloa zen Rusiatik maitasunez. Estilo James Bond. Baina, saiatu zen horrela nazioartean merkaturatzen, baina herrialde kapitalistak erabakizuten beste metodo errezago eta onuragarriagoa zegoela, eta zen jokoa lapurtzea. Edo Rodrigo Ratok esango zen bezala, merkatua da lagun. Hori da. Berez, idea, komatxo artean lapurtu zuena, Vadim Gersimov izan zen, 16 urteko gaztea, sortzailearekin, Alexeirekin batera, Moskuko Zientzia Akademian zebilen,
eta berak lortu zuena zen IBM-erako bertsioa. Eta Hungarian doan zabaldu zuen, oda, irabazi asmorik gabe egin zuen hori, baina irabazi asmo askoko jendea berehala ez usaitu zuen. Batu zen, putrea bezala. Zehazki, Robert Steinek lapurtu zuen, ez? Edo lapurtako ideia hori hartu eta Microsoft, ez Microsoft. Ez Micro. Eta Spectrum enpresei saldu ziren. Bai. Spectrum ordu batzu lapurtu dizkide. Enpresa berdina zen, Hau da, Microsoft Britainia handikoa zen eta Spectrum zenaren estatu batutako etxea edo. Eta hauek, 1987an, Europan eta estatu batuetan merkaturatu zuten, Atari eta Spectrum gailuentzako, eta joko horiek idatzi zohar bat zeukaten, esaten zuena, estatu batuetan fabrikatua, atzerrian sortua. Lapur ez da esateko zera polite. Hori da. Oso jankia era berean. Bai. Baina, karo, hor lizentziarik etzegon, hori ez dakit, airean zegoen, eta orduan sortu zen beste gerra hotz bat, ez? Hau bai ona. Bai, lizentzia eskubideak lortzeko. Eta Atari eta Nintendo enpresen artekoa izan zen. Eta azkenean Nintendok irabazi zuen gerra hori, Hank Rogers enpresaburu eta bideojoko diseinatzaileari esker. Atari jankia garaitu zuen Nintendo, edo beto zen da, hainbeste post eman digun Japoniako enpresa horrek. Bai, baina Hank Rogers estatu batuarra da, esan beharra dago. Izenak, salatzen. Bai, azkenean egilea 1981an joan zen estatu batutara bizitzea, eta 86an, handikan 5 urtera, The Tetris konpainia enpresa sortu zuen, baina Rogersekin batera. Hau da, beti alboan. Rogers eta Nintendo aberastu ziren, ez? Eta orduran, egileak, ez? Benetan egile eskubideak eta jasotzeko aukera izan beharko lukeenak, lortzen du enpresa bat sortzea, baina beti ere? Lapurraren... Jalparra alboan. Bai. Eta orduan, egia da, hortik aurrera ere dirutza egin zuen, eta egiten jarraituko du, Tetrisen 1000 berzioa gara mugikorrentzat, eta ez. Eta etorriko dienak. Baina ordurako, Nintendo jokaren Game Boyrako bertsioaren 30 milioi ale inguru salduak zituen. 30 milioi. Gizateriak zoiek Tetris bideojokori eskaini dion orduko puro kalkulatzerik izango bagenu. Nik batzu sartu nituen. Bai. Eta gaina arkade makina batean, taberna batean. Laroita zazpia, laroita zortzi, laroita betzi erabezaroan. Hasieran hor. Tabernetara juten hasi ginean, ni alkolak ez zait segula asko gustatu, eta zurito baten prezioan, arkade makina daukatena da, txampon bat sartzen duzu, eta geroz eta hobeto jokatu joko hortan, orduanetan merkeagoa ateratzen zaizu. Ze 20 euroko txampona sartzen zenuen, eta Tetrisen 37 pantalla iritsi arte. Bai, eutxi hor. Bai, lagun guztiak mozkorra. Bueno, batzuk bildu ikustera, eta... Bai. Pentsa, hori zenez gaztetan, nire militantzia politikoa hasi nuen garaetan, momentu batean, bileran, bertan debekatu zan, ez dut esango genuen, ze segurazki nik ez nuen alde boskatuko, bilera eta sartu aurretik, tabernetan egiten zienez, hor sarreran zegoen Tetris makinetan, ez jolastea. Eta markak hausten zenituen? Normalean, nire garaia mintzat, 3 letra jartzeko aukera zen eukan. Bai. NAG jartzen unik, NAG. Bai. Edo norbetekin jokatzen baldin mazen ez? Pantalla batzuk besteanik, orduan 2 inizialak eta olako gauzak. Bai. Bai, joko handiak egin altzien 3 letrekin. Bai. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.